Jada amaitu dugu lehen pantailarekin eta esan bezala, mendietara joateko ibilbideak jada da, bertan dauzkagu. Bidea gaizki egingo balu, ikusiko dugu nola egiten duen, bidea gaizki egingo balu, mezu bat bide esango dio irterak. Eta jada bide egoki eginik aurrera jarraitzen duela esaten dio. Bigarren pantaila azaltzean gure katuak ere lehenoko posizioan agertu beharra dauka. Lehenoko posizioa hementxe ikus daiteke. Minus 169 eta minus 15. Eta gorde. Zeko agindu eman diogunez, erakutsi egin beharko da. Pantaila honetan guk marraztuko ditugu bertako plataformak. Trako bat eta desente egin ditzakegu. Baina orain nola egit pantailaren nondik norakoak ikusteko nahikoak marraztea. Plataforma hauek norabide desberdinetan mugituko dira. Lehena hementxe kokatuko dugu. Eta honek gora eta berako bidea egin. Beraz, bigarren pantaila. Astean, posizio konkretu batean hor edo agian pixko hementxe 58 erakustaraziko dugu eta beti gora eta bera deslizatzeko esango diogu. Kasu honetan beraz, X-a mantenduko da soilik. Eta gauza bera gertatuko denez, bigarren objektuarekin arrasta egin eta bertako datuak aldatzea besterik ez da izango. Eta hau eskuin ezker mugituko denez, Y-koa mantenduko da. Jada, mugimenduan daudelarik, katua beti berantz eroriko da hauek ukitu arte. Eta horretarako listak erabiltzea izango da egokiena. Bi plataforma edo bi objektu, beraz, bi balio. Eta jada katua dela hasteko agindua emango dugu. Eta hasteko agindu horrekin hasiko da katua berontzeroritzea edo objektuekin jarraitzea. Bi pantaila hasi.
bigarren pantaila hasterakoan, objektu hauek katua ukitzen duten bakoitzean bat balioa hartuko dute. Beraz, kasu honetan, lehenengo objektua bat balioa hartuko dute. Noiz? Esan bezala, beti katua ukitzen badaude. Eta ez badaude katua ukitzen, zero beste objektuari pasako zaio. Gauza batean horreta jartzea ezinbestekoa da. Hau bigarrena dela. Eta katuak hau helmuga ukitu arte egingo du. Beraz, pantaila bat bi hastean helmuga ukitu arte eskuin ezker eta gora hobeto esanda mugitzeko aukera izango du. Eta hori berriro kopiatu beharrean hemendik hartu dezakegu. Esaterako hau hemen txertatuko dugu eta gero behar ez duguna kanporatera. Adibidez, berako zati guzti hau. Gora joateko aukera ere emango dio.